Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen iraunkortasun eta ingurumen sailburuak Arabako mahastiak jatorrizko deituraren sorrera legezkoa eta legitimo dela defendatu du. Euskal Herriko agintaritzaren aldizkariak aste artean argitaratu du izen berri hori onartu eta babes nazional iraunkorra eman dion agindua. Behin-behineko baimena da Europako batzordeak horren inguruan erabakitzen duenaren zain. Batzordeak du izendapen berri hori aztertzeko eta hala badagokio onartzeko eskumena zuzen ere. Estatuko aldizkari ofizialak berriz ostegun honetan jaso du Arabako mahastiak jatorrizko deitura onartzen duen ekonomiaren garapen, iraunkortasun eta ingurumen sailaren agindua. Izen hori Errioxatik independentea izango da eta Arabako Errioxako upategiak atxiki ahal izango zaizkio. Dena den Europak izen berriaren aurka egiten badu, elkarte horrek marka kendu beharko du. Kontua da sortu den arabotsa ez dela nola nahikoa Errioxa jatorri deitura kalifikatua eta Errioxako gobernua izen berriaren aurkakoa baita. Hala, azken honen deituraren kontseilu arautzailea aztertzen ari da, erabaki horren aurkako lege neurriak. Gainera, Eusko Jaurlaritzaren barruan ere badira aldeak gai horren inguruan. Bazkietako batek, PSEek, Arabako Errioxako ardoak bereiztaren alde egin du, baina Errioxa izenaren babespean. Arratsaldeon guztioi, aipatu bezala Errioxako kontseilua gaur bildu da Jaurlaritzaren erabakiari errekurtsoa nola jarri aztertzeko. Bada Arantxa Tapia sailburuak errespetua eskatu du, prozesua erabat legezkoa dela ziurtatuta. Gure aldetikan erabateko errespetua pribatu batzuek erabaki hori hartzen baldin badute. Eta erabateko errespetua erabakia hartzen ez dutenentzat, guretzako upategi guztiak Arabar Errioxakoak sartu batean edo sartu bestean eta nekazari guztiak guretzako garrantzitsua dira eta guztiak izango dute Jaurlaritzaren laguntza eta Jaurlaritzaren babesa eta programak eta gure laguntza guztiontzako izango da. Erabaki bat hartu edo beste bat hartu. Ardogintza izpide Arabako langileek hitzarmen duinaren aldeko mobilizazioak hasi dituzte. Gaur esaterako Bastidan kotxe karabana antolatu dute. Urte hasieran hasi ziren hitzarmena negoziatzen, baina bilerak bertan bera utzi zituzten gero. Eta gauzak horrela UGT eta Komisiones Obreras sindikatuek erabaki dute mobilizazioei berrekitea. Borja Duke Lab sindikatuko kidea. Guk nahi deguna gutxienez soldataren inguruan KPIa bermatzea edo hori egotea hitzarmenan, lanaldiaren jaitsiera izatea, 10 urte baino gehiago daramagu jornada berdinaekin, eta ere aldizkako kontratu finkoak dituzten pertsonen baldintzak arautzea. Lan gatazken bueltakoekin jarraikin Nafarroako suhiltzaileek zerbitzuaren utzikeriaren aurkako protesta egin dute goiz honetan. Javier Remirez lehendakari ordea Nafarroako gobernuaren baso-sutei buruzko bigarren jardunaldietara bertaratu dela aprobetxatuz. Duela 3 urte legealdi hasi zenetik zerbitzuak okerrera egin eta gobernuak irtenbiderik jarri ez duela salatu dute zehazki. Iñigo Balbaz suhiltzailea. Gure aldarrikapenak argi eta garbi daude, ez? Alde batetik estruktura falta, gure soldatak daramate 20 urte berritu gabe, egunero Nafarroako parke batzutan 3 suhiltzaile lan egiten dugula, unitate teknikoak edo sortzea. Urteko 3. hiruhilekoan biztanleria okupatua hazi eginda Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, beste 4.100 okupatu gehiago baitaude eta langabeen kopura gutxitu eginda, 6.800 langabe gutxiago zehazki. Horrela langabezia tasa 7,9 kokatu da Euskal Autonomia Erkidegoan. Ia puntu bat jaitsi da iaztik 8,8 zegoen orduan. Dena den, Europako Batasuneko bataz bestekoaren gainetik dago oraindik, zeinan abuztuan 6koa izan zen. Eustatek biztanleria aktiboari buruzko inkesta kaleratu du ostiral honetan eta 2008an abiatutako serie historikoko okupazio eta langabezia daturik onenak eman ditu. Guztira 972.200 pertsona daude lanean 3 lurraldetan. Urteko lehen 2 hiruhilekoetan gora egin zuen eta joera horri eutsi dio udan, baina mantsoagoa izan da.
ELALAB eta Esteila sindikatuek ez dute gogoko Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege aurre proiektua aurkeztu den zirriborroa aztertuta egungo hezkuntza eredu duala betikotu egiten duela irizten diote eta pentsatzen dute ez duela urratsik egiten sindikatuek aldarrekatzen duten sare publiko bakar euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Horregatik mobilizazioak iragarri dituzten aurre proiektuaren kontra eta behin betiko legea langileekin egin dezatela eskatzeko. Hain zuzen ere, greba deialdia egin dute aipatu sindikatuek EAEko hezkuntza sare publikoan azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean entzun ditzagun jarraian Irati Tobar Labeko hezkuntza arduraduna eta Miren Zubizarreta Elako hezkuntza arduraduna urren zurren. Hezkuntza lege aurre proiektuaren zirriborroa aztertu eta egungo hezkuntza sistema duala betikotu eta gainditze bidean jartzen ez duela baloratzen dugu. Horregatik, sare publiko bakar, euskaldun eta propiorako bidea egin beharko lukeen legea behar dugula uste dugu. Deitu ditugun edo antolatu ditugun mobilizazioak, 2 egunetarako antolatu ditugu nagusiki, azaroak 30erako eta abenduak 14erako. Hezkuntza publikoan, publiko osoan greba egunak izango dira, eta mobilizazioak hezkuntza sistema osorako. Udazkenari begira aurreikuspenak ez dira onak, ez ekonomian, ez eta energia arloan, bada horren aurrean Euskal Herria Bilduk etxipena baino gauzak beste modu batean egita posible dela eta bestelako etorkizuna irudikatza posible dela azpimarratu gura izan du. Eta horretarako azaroaren 12ean Bilbon mobilizazio nazionala deitu du egungo krisia ardatz hartuta. Gauzak ala mahai politikoko bozeramailea den Bakartxo Ruizek Euskal Herria Bilduko mobilizazioan parte hartzeko deialdia luzatu du goiz honetan Iruñean. Krisi hau ez dela fenomeno meteorologiko bat. Krisi honen atzean eta datorkigunaren atzean erabaki politiko jakin batzuk hartu direla. Oligopolioen mesedetan, enpresa energetikoek ondare komunarekin espekulatzeko horren mesedetan, eta ez dugu borondaterik ikusten norabide aldaketa sakon bat emateko. Aurrera egiteko moduak eta irtenbideak badaudela. Herrigora agerraldia eta iazko azoraren 13etik hor dago Euskararen inguruko mugimenduak gora egin du Herriberan azken urteotan. Hor dago herri ekinaldiak iazko azaroan egin zuen lehendabiziko agerraldia Kortesen eta erdigunean jarri zuen zer helburu duen zonifikazioaren aurkalan egiteko sortu dute Euskal Herrialde osoan izan dadin ofiziala. Hegoaldetik hasiak dira bultza egiten ofizialtasunaren aldeko olatuak Nafarroko bazter guztiak busti ditzan. Bada larunbat honetan dute lehen ekitaldi nagusia manifestaziora deitu du Ordagok zonifikazioari Ordagoa lelopean. Tuterako plaza berretik arratsaldeko 5:00 abiatuko da. Euskararen legeak eremu ez euskaldunentzat dauka Herriberan eta horri aurre egin nahi dio Ordago herri ekinbideak. Nik uste dut larun batean kontzertua egon arren herri bizi gogo horrek kantatuko duela, ozen kantatuko duela, eta gara pozik beteko ditugula Tuterako kaleak Ordagori botatzeko. Gizarteari erakusteko, bagarela, eskubide osoa dakagula euskara bizitzeko, eta badagokien amingoz Nafarroan. Bestaldetik, Zornotzako udaleko euskara zerbitzuak Itanoa lantzeko 2 berbatalde antolatu ditu. Joan den martxoan martxan jarri zen ekimena eta izandako erantzun onari esker bigarren talde bat sortu dute. Lehendabizi Bizkaiko Itanoa lantzeko 7 saiotz osatutako oinarrizko ikastaroa egiten da eta ondoren berbaldiak euskara praktikatzeko programaren bidez 2 astean behin elkartzen dira Itanoa zaritzeko. Rafa Ugalde, Zornotzako udaleko euskara teknikaria. Joan den ikasturtean, otsailean hasita edo, antolatu genuen Itano talde bat, ikastarotxo bat. Saio labur batzuk egin genituen oinarri teorikoak ikasteko, eta aurten, ikasturte honetan hobeto esan, Itano berbataldea sortu dugu, eta alkartu iten gara, holan, astean behin, txikito pare batean, pintxopotean, eta Itanoa praktikatu lagunen artean. Talde politea da, eta, apurlet berreskuratu ingure dugu, eta indartu ingure dugu Itanoa.
eta eguneko lerrourekin bukatzeko nazioarteko gaieixo, hauteskundeak irabazi gabe eta alderdi kontserbadoreak komunen ganberan dituen 357 diputatuen erenen babesarekin hartu zuen Erresuma Batuko lehen ministro kargua, ministrusek joan den irailaren 6an alderdiko primarioetan militanteen botoei esker gaingenduta. Horren bestez hasieran ere zuen oso posizio sendoa aparatuaren barruan, 2 aste pasa geroago bere agintaldi laburreko huts egiterik larriena egin zuen, azken menderdiko zerga jaitsirarik handiena planteatu zuen, hori finantzatzeko herrialdea zorpetzea proposatuz. Atzo bertan aurkeztu zuen bere dimisioa karguan 45 egun, beraz hilabete eta erdi bat iraun ondoren alderdi kontserbadorea orain datorren ostiralerako da lider berria aurkezteko, aldiz oposizioak bozetara deitzeko eskatu du. I have therefore spoken to His Majesty the King to notify him that I am resigning as leader of the Conservative Party. Ostiraleko lerroburuak hauek heldu diezaiogun eguneko argazkiari aste honetan Eusko Jaurlaritzak baimendu egin du Arabako mahastiak sormarka berria, behin-behineko baimen honek ahalbidetuko du Araba Errioxako nahi duten upategiek Arabako mahastiak izendapenarekin euren ardoak merkaturatzea. Alta baimenak zenbait erreakzio sortu ditu, batik bat Errioxako Kontseilua lekuaren erabakiaren aurka agertu da. Gaur bildu da eta aurreikusita du errukortxo bat jartzea behin-behineko baimenaren aurka. EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die ardoak sormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Horrek zenbait erreakzio sortu ditu Eusko Jaurlaritzan, Arabako Foru Aldundian eta Errioxako Kontseiluan. Errioxako Kontseiluak adierazi duenez, sormarka horren aurka daude eta alduten neurri legal guztien bidez saiatuko dira oztopatzen. Kontseiluak udal batza antolatu du eta bertan izan dira Abra elkarteko mahastizainak. Azaroaren 18 arte errekurtso bat jarri dezake behin-behineko baimen horren aurka. Esta prisa parece que no tiene por lo menos un criterio administrativo. Podía haberse hecho con mucha más mesura, podía haberse esperado a ver lo que dice el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco, podía haberse esperado mucho más. Entonces esta premura, esta sorpresa, no avisar al sector afectado de lo que se va a hacer, pues te invita a pensar otras cosas. Eusko Jaurlaritzak berriz azpimarratu nahi izan du gatazka honen barruan errespetua dela garrantzitsuena, eta argi utzi duenez Jaurlaritzak upategi guztiak errespetatuko ditu eta hala egin behar dute agente guztiek. Gure aldetikan erabateko errespetua pribatu batzuek erabaki hori hartzen baldin badute. Eta erabateko errespetua erabakia hartzen ez dutenentzat guretzako upategi guztiak Araba Errioxakoak sartu batean edo sartu bestean eta nekazari guztiak guretzako garrantzitsua dira eta guztiek izango dute Jaurlaritzaren laguntza eta Jaurlaritzaren babesa eta programak eta gure laguntza guztiontzako izango da. Erabaki bat hartu edo beste bat hartu. Bestalde Arabako Foru Aldundiak balorazio positiboa egin du. Alabaina adierazi duenez, Errioxako sormarkan jarraitzea erabaki egokiena da euren ustez. Eta ardo bintzaz esan dugu ere lehentxeago ere Arabako langileek hitzarmen duinaren aldeko mobilizazioak hasi dituzte, goiz honetan esaterako autokarabana egin dute Bastidan ikusi. Guk nahi deguna gutxienez soldataren inguruan KPI-a bermatzea edo hori egotea hitzarmenan, lanaldiaren jaitsiera izatea, 10 urte baino gehiago daramagu jornada berdinaekin, eta ere aldizkako kontratu finkoak dituzten pertsonen baldintzak arautzea.
Javier Ramirez lehendakari ordea Nafarroako gobernuaren basosutei buruzko bigarren jardunaldietara bertaratu dela aprobetxatuz suhiltzaileek zerbitzuaren utzikeria salatu dute berriz ere. Haien aldarrikapenak argi dituzte, gainera estruktura falta duela 20 urteko soldata izoztuak, langile kopuru baxua eta talde teknikoen gabezia. Me cago en Dios, chaval. Esto estuvo. Se van a quedar. Gure aldarrikapenak argi eta garbi daude, ez? Alde batetik estruktura falta, gure soldatak daramate 20 urte berritu gabe, egunero Nafarroako parke batzutan 3 suhiltzaile lan egiten dugula, eskatzen dugu lehenbaien gutxienez 4 kopurura heltzea. Eta beste aldetik ere, unitate teknikoak edo sortzea, gure lan esparruan epe motzerako, ertainerako eta luzerako estrategia jorratuz. Beraz, hori dira orain gaur hemen bildu gaituen 4 aldarrikapen basikoak edo. Langatazken bueltako berriekin jarraiki, elak eta labek 2 greba egunetara deitu dute azarorako Bizkaiko merkataritzako zenbait sektoretan. 4an egingo dute lehen lanuztea, hileko lehen ostialean, eta 25ean bestea Black Friday egunean. Egun larru eta oinetako saltzaien eta arropa denetako eta merkataritza orokorretako langileen hitzarmena negoziatzen ari dira eta patronalak negoziazioa blokeatzen ari direla salatu dute. Badakite merkatari txikiak zailtasunak pasatzen ari direla, baina haien ukoak ezinezko bilakatzen du denda handietako lan baldintzak hobetzea. Irati Sienra Lab sindikatuko zerbitzu pribatuetako arduraduna. Baina Zekobi eta Bista egitendak patronaletan bazkidetuta dauden enpresa eta elkarte gehienak hain zuzen ere komertzio txiki eta ertainak dira. Eta beste saltoki batzuetan mobilizazioak egin eta Gran Bia itxita mantendu dugun bitartean uste dugu oso eroso egon direla negoziazioan. Eta beraz, behartuta ikusten gara estrategia horretan aldaketa bat eman eta hemendik aurrera haiek ere seinalatzera. Gure helburua honekin da, haiek ere sentiditzatela gure mobilizazioen ondorioak, haien langileek hitzarmenak ez berritzea sufritzen duten moduan, azken batean merkataritza txikiko langileak direlako egoera eskasenean daudenak. Bada hauek ez dira egunotan iragarri diren greba egun bakarrak, Elea eta Lab sindikatuak deituta berriro joko dute grebara Arabako adinekoen egoitza pribatuetako eta etxe bizitza komunitarioetako langileek. Hilaren 26erako eta 27erako egin dituzte lanuzterako deialdiak, 25erako berriz mobilizatzera deitu dituzte langileak. Arabako hitzarmenaren negoziazioan patronalaren blokeoa salatu nahi dute protestekin, sindikatuek ohar baten bidez jakinarazi dutenez. Hala, hilaren 25 elkarretaratzeak antolatu dituzte, Arinez, Mercedarias eta Gazalbide egoitzen atarian. 2 greba egunetan ere mobilizazio ugari egingo dituzte, tartean manifestazio bat eta autokarabana bat. Ordea Vulcanizados Zuloaga enpresak epaiketa izan du ostegun honetan greba eskubidea urratzeagatik. Zehazki 2021ko ekainean hasitako lanuztearekin bat egiten ez duten langileak, egin ez zuten langileak ekonomikoki saritzeagatik.
Pandemian langileen kaleratzeak saihesteko Espainiako gobernuak hartutako erabaki nagusietako baten analisi zurruna egin dozitei gorenak, einandi batean horren aurka azaldu diren enpresei arrazoia emanez. Ebatzi du orduan egindako kaleratze guztiak ezin direla baliogabetzat jo eta kasuan kasu aztertu behar direla. Gorenaren arabera Espainiako gobernuaren dekretua anbiguoa da, ez duelako kaleratzeko debekua ezartzeko lege oinarririk, ez dago kaleratzeko benetako debekurik dioenaren arabera. Eta kaleratzeak eginez gero horiek nolakoak izan behar duten ere ez duelako zehazten, horiek horrela ez du egok ikusten kaleratzeak automatikoki baliogabetzat jotzea, hori egin ahal izateko zer araudi eta oinarrizko eskubide urratzen diren argitu beharko lukelako dekretuak. Pandemia garaian oihartzun handiko kaleratze batzuk egon ziren, langileen kopuragatik EAEko auzitegi nagusiak baliogabetu zuen espediente handiena Tubatek Sarabako Odi ekoizlarena izan zen esaterako. Enpresak ez duen gorenean elegiterik jarri eta langileek zuzendaritzaren eskaintza onartu zuten erreferendumean. ITP Aeroren kaleratzeak ere baliogabetu zituen Bilboko epaitegiak, baina ez zen Espainiako gobernuaren dekretuaren mamian sartu. Beste arrazoi batzuengatik baliogabetu zuen espedientea. Aernnobaren kasuan berriz, epaimahai batek onartu egin zituen kaleratzeak bidegabetzat jota. Eta gaizolatuta aipatu dugu, Labek eta Esteilasek greba egingo dute EAEko hezkuntza sare publikoan azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza lege aurreproiektuak sistema duala betikotzen duela iritzita, ELA, LAB eta Esteila sindikatuek grebara deitu dute azaroaren 30ean eta abenduaren 14ean hezkuntza publikoko sektorea. Deitu ditugun edo antolatu ditugun mobilizazioak, 2 egunetarako antolatu ditugu nagusiki, azaroak 30erako eta abenduak 14erako, hezkuntza publikoan, publiko osoan greba egunak izango dira, eta mobilizazioak hezkuntza sistema osorako. Aurkeztutako zirriborroak gainera sindikatuen ustez ez ditu urratzik ematen sare publiko bakar euskaldun eta propioa lortzeko bidean. Hezkuntza lege aurreproiektuaren zirriborroa aztertu eta egungo hezkuntza sistema duala betikotu eta gainditze bidean jartzen ez duela baloratzen dugu. Horregatik, sare publiko bakar, euskaldun eta propiorako bidea egin beharko lukeen legea behar dugula uste dugu. Hezkuntza legeak jaso beharko lituzken neurriak zehaztu dituzte. Publiko ardatz izatea, segregazioari aurre egitea, lege propioa eta euskara erdigunean jartzea besteak beste. Lehenengoa, publiko ardatz izango duen hezkuntza legea nahi dugu. Segregazioari aurre egin eta gizarte kohesioa bermatuko duen hezkuntza legea nahi dugu. Hezkuntza lege propioa nahi dugu. Horrela, mobilizazioak iragarri dituzte aurre proiektuaren kontra eta behin betiko legea langileekin egin dezatela eskatzeko. Ostera sehaskak protestara deitu du azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko azaroaren 14ean gizakatea egin dute Bordelen ikasle, guraso eta irakasleek eta euskaltzale orori mobilizazioan parte hartzeko deia egin diote Bordeleko errektoretza eta giza eskubideen plaza lotuko dituzte eguerdiko 12etatik ordu batetara. Ez da hausa zartutako data azaroaren 14a basoan izena emateko azken eguna da. Euskaren erakunde publikoaren egoitzaren aurrean agerraldi jendetsua egin zuten atzo, ura baita Euskararen aldeko hizkuntza politika publikoaren arduraduna duen egitura. Irailean bilkura egin zuten Euskararen erakundeko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek Parisen, Frantziako hezkuntza ministerioko ordezkariekin eta jarrera aldaketa bat igarri zutela jakinarazi zuten. Sail elebidunean euskarazko irakaskuntza kudeatzeko adostasun batzuk lortu zituzten eta berrebeta euskaraz pasatzeko aukeraz ere mintzatu ziren. Hala ere basoa ez duten aipatu. Ipar Euskal Herritik bada besterik Pauko administrazio auzitegiak ez ditu aintzat hartu Kanboko tokiko hirigintza planaren berrikuspenaren aurka aurkezturiko helegiteak eta aurrean hainbat eragilek dei egin dute gaur arratsaldeko 6etan Kanboko Marieniako lurretara joateko. Igandera bitartean bertako laborantzalurrak okupatuko dituzte. Urteak daramate borrokan Kanboko Marieniako laborantza lurren defentsan.
Lurrak eraikigarri bilakatu zituen hirigintza planaren aurrean elegita jarri zioten 2019an Lurzaindiak nahi dugun herria kanboko talde politiko abertzaleak eta ingurumenaren defentsarako KADE elkarteak. Marieniako lur horietan higiezinen promotoreak aurkezturiko proiektuaren arabera 94 etxebizitza sozial eraikiko dira 4 hektareatan, horietatik 59 alokairuan eta 45 salmentan. Paueko auzitegiaren emaitza iragan udan iritsi da. Epaiak azaldu duenez, Marieniako lurrek laborantzarako duten balorea ez da frogatua, ez baita bermatua ezpeletako piperra eta itsasuko gereziak landatzeko balio duenik. Dena den kanboko Marieniako lurren defentsen jarduten duten eragileek ez dute amore emateko asmorik. 3 eguneko okupazioa antolatu dute ostiral honetatik igandera bitartean. Larun batean goizeko 10etan manifestazioa egingo dute kanboko herriko etxetik lurretaraino. LB, FDSA eta ja sindikatuek ere bat egin dute manifestazio deialdiarekin. Jarraian herri bazkaria egingo dute eta arratsaldean topaketak eta hitzaldiak izango dira Marienian. Igandean hitzaldiekin segituko dute eta okupazioa arratsaldarako desmuntatuko dutela esan dute. Afera honen erdian, herriko gehiengoaren baitan desadostasunak agerian dira. Gianfranco Isla Costa laborantza delegatuak eta Peio Etxeleku hautetxiak Cristian de Beze auzapezaren gehiengotik aterako direla iragarri dute. Bi hautetxiek argi eta garbi kritikatu dute Lapurdiko herriko lurra eta etxebizitzari loturiko politika. Testuinguru honetan adierazi dute herriko laborantzako lur hoberenen babestaren defentsan mobilizatzen den laborantza lanbide osoari sustengurik handiena ematen diotela. Bestaldetik Gurasosek iragarri du fiskaltzak dekretu baten bidez eskatu diola epaitegiari iker dezala Zubietako erraustegiaren funtzionamendua ikuskatu duen funtzionarioaren lana. Berriak irailaren 17an argitaratu zuen informazio bat hartu du fiskaltzak ikerketa abiatzeko arrazoi gisa. Hain zuzen ere erraustegian lanean aritutako behargin batek hainbat agiri eta irudi utzi zituen euskarazko kazetaren esku horiek erakusten dute Zubietako 2 errauste lerroetan likidoak usteko drainatze tutuak eraiki zituztela, baimenik gabe lehen suzko probak hasi ostean erraustegiaren inguruan atzeman duten kutsadura horiek eragin duten edo ez, ikertzeko baliagarria izan daiteke urratsa. Eta energiaz, Emmanuel Macronek bereari eutsi dio eta azkenean Iberiar Penintsulatik Europa erdialdera gas naturala garraiatzeko gasbide berria ez da Pirinioetatik barrena egingo. Mitkat izan behar zuen gasbidea baztertuta Europa iparaldea eta batez ere Alemania gasez hornitzeko xedez Barmar deiturikoa adostu dute Frantziako estatuburuak eta Espainiako eta Portugaleko presidenteek Pedro Sánchezek eta Antonio Costak Europar Kontseiluen aurretik. Iberiar Penintsula eta Frantzia zeharkatuko lituzken Mitkat gasbideren proiektua baztertu eta haren ordez Bartzelona eta Marseilla lotuko dituen urrazpiko korridorea eraikitzea adostu dute Frantziak, Espainiak eta Portugalek. Hasieran gasa eta gero hidrogenoa garraiatuko luke hodi horrek. Bestalde interkonexio elektrikoei bultzada ematea ere adostu dute, tartean Bizkaiko golkoan Gatika eta Bordela artean eraiki asmo den konexioa azkartzea. 400 kilometroko kable bikoitza eraiki asmo da urrazpitik, kable banatik 1000 megabat garraiatzeko. Bizkaiko golkoko proiektua 2027ko gauzatzea espero da, azken aurreikuspenen arabera. Baina akordio berri honek bizkortu ditzake gauzak, Pirinioetatik argindar interkonexioak areagotzeko aukera ere aztertzea adostu dute. Tartean egon liteke Nafarra, Lapurdi eta Landak lotzeko egitasmoa. Europar Batasuneko interes komuneko proiektuen zerrendan dago hau ere. Emmanuel Macron Frantziako gobernuko presidenteak ez zuen Iberiar Penintsularen eta Europako kontinentalaren artean gas interkonexioak garatzeko interes berezirik, baina bai argindarrarenak. Macronek badu bere akordioa, baina Sánchezek eta Costak gasarena ere bai. Mitkat gasbiderik ez azkenean haren ordez energiaren korridore berdea, Bartzelona eta Marseilla artean 60 kilometro itsasoz. 45 urteko lana izan liteke ura eraikitzea, baina gasa ez ezik hidrogeno berdea garraiatzeko ere baliagarria izango da, eta gainera Marseillatik Europa osorako interkonexioak oso garatuta daude lehendik ere. 3 gobernuetako presidentek berriro eztabaidatuko dute proiektu hori Euromedeko goi bileraren harira, abenduaren 8an eta 9an Alakanten.
Bertan inbertsiorako epeak, kostuen banaketa eta baliabide ekonomikoen volumena bezalako gaiak zehazta espero dute. Euskal Presoen aferari helduta berriz Donostiako udalak kezka adierazi du Atristain berriz espetxeratzeagatik. EAJaren, Euskal Herria Bilduren eta Elkarrekin Donostiaren aldeko botoekin onartute adierazpen instituzionala. Hor adierazi dute gradu progresioak arau izan behar direla eta ez salbuespena. Gaur saretik hemen Donostiako udaletxera etorri gera, giza eskubideen batzorde honetara, Xabier Atristainen kasuaren berri ematera, eta bertan ere bai, EAJ, EH Bildu eta Podemosen babesarekin deklarazio instituzional bat onartu da, salatzen Xabier Atristain legeak dioen baldintza guztiak beteta ere, 3. graduan egonda, bigarren gradura pasa dutela eta Martuteneko kartzelara itzuli behar izan dela, eta hor salatu nahi deguna da, Audientzia Nazionaleko Fiskaliaren jarrera etengabe badela Euskal Presoei gradu progresioen bide hori oztopatzea. Gaur saretik hemen Donostiako udaletxera etorri gera, giza eskubideen bat. Etxean ez, baina etxetik hurbilago urteak daramatza Ibon Fernandez iradi Euskal Presoaren defentsak eskatzen zigorra eteteko presoaren eritasuna dela eta oraindik ez du lortu halakorik, baina bai behinik behin zigorra betetzeko falta dituen urteak Euskal Herrian egitea. Donostiako Martuten espetxera eraman dutela jakinarazi zuen atzo eguerdian etxeratek. Gizartarlokoekin bueltan esan dugu dagoeneko Zornotzako udaleko euskara zerbitzuak Itano Alantzeko 2 berbatalde antolatu ditu. Zornotzako udaleko euskara zerbitzuak Itano Alantzeko 2 berbatalde antolatu ditu. Joan den martxoan martxan jarri zen ekimena eta izandako erantzun onari esker 2. talde bat sortu dute. Lehendabizi, Bizkaiko Itano Alantzeko 7 saioz osatutako oinarrizko ikastaroa egiten da. Eta ondoren berbaldiak euskara praktikatzeko programaren bidez, 2 astean behin elkartzen dira Itano saritzeko. Joan den ikasturtean, otsailean hasita edo, antolatu genuen Itano talde bat, ikastarotxo bat, saio labur batzuk egin genituen oinarri teorikoak ikasteko, eta aurten, ikasturte honetan hobeto esan, Itano berbataldea sortu dugu, eta alkartu iten gara, astean behin, txikito pare batean, pintxopotean, eta Itanoa praktikatu lagunen artean. Talde polite da, eta, hau apurret berreskuratu ingure dugu, eta indartu ingure dugu Itanoa, eta hementxe gabiltza. Hala martxoan ikastaroa egin zutenak, orain lagun artean elkartzen dira Itanoz mintzatzeko. Bada, kideek nabarmendu dutenez, ekimenak aukera ematen die, ikasetako ura berrikusi eta berrartzeko. Itanoa egiten joagu. Betidanik euskarak eukideuen esateko modu bat, eta, oin egia zanda igual galzorian dauen, formato edo era bat, niri be erakargarri egiten jatela, eta horregaitik etorten nok. Nik beti pintxo bat interesa honegaz,
lehendik ikesiko gauze bat dalako, eta horrezaitik hasi nintzuan honetan, eta ia zeuzer ikusten baiuagu, eta holantxik, beste ikiz. Ikasle berriei zuzendutako saioak azaroan hasiko dira eta izena emateko epea zabalik dago oraindik. Itano taldeez gain Zornotzako udalak euskara praktikatzeko programa ere badu. Berbaldiak, euskaraz hitz egin nahi duten edo euskarazko harremanak zabaldu nahi dituzten herritarrei zuzenduta dagoena. Zerbitzua doakoa da eta taldeetan beti dago eskura euskaraz ondo dakien pertsona baten laguntza. Kulturarlora salto, rock, pop, jazz edo folk doinuen estaliko dute ahotseneko eszenatokia abenduaren 7tik 11 bitarte guztira 47 taldek parte hartuko dute jaialdian, goizeko 11 gaueko 10 etenaldirik gabe. Zuzenekoak plateruenan izango dira eta bertan musikarien azken lanez gozatu ahalko da. Sarrera doan da eta ez da beharrezkoa izango aldez aurretik izena ematea. Bestalde Gasteizek liburuak trukatzeko azoka berreskuratuko du pandemia dela eta 2 urtez etenda egon eta gero urriaren 22an eta 23an izango da liburutegien egunarekin batera Iradier Arenan. Vuelve el mercado de trueque de libros, tras 2 años sin poder celebrarlo. Con motivo de la conmemoración del Día de las Bibliotecas, entre los días 22 y 23 de octubre, el Iradier Arena se llenará de libros y literatura. Puede ser una buena forma de refrescar y actualizar la biblioteca, también de hacer una actividad en familia o con amigos este fin de semana. Eta kultur arlokoekin bukatzeko gure zirkuak geldialdia egingo du Iruñerrian, izan ere konpainiaren 5. bira Nafarroan amaituko da. Gaur bertan arratsaldez estreinatuko da Antsoainen, osotara 12 emanaldi eskiniko dituzte bertan, azaroaren 6 bitarte adi.
Eta ostiraleko kontuak horrela iritsi gara albisteriaren bukaerara. Gaurkoan Ane Lekuona Jaizkibel konpainiako kidari atzo egindako elkarrizketarekin agurtuko zaituztegu. Jaizkibel konpainiaren 25. urteurrena izpide, izan ere urteurrena ospatu asmoz, bihar urriaren 22an loratzen jaialdia egingo dute festa giroan. Egun osoko egitaragoa prestatu dute eta Hondarribia guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Hala elkarrizketa ikusi baino lehen Udanarbe lankideak jarraian nondik norakoak azalduko dizkigu. Eta honekin besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian asteburu ona izan. Mendela urten igaro da Hondarribiko Jaizkibel konpainia alarde parekide aldarrikatzen hasi zela. 25 urte hauetan 100 lagun batu dira konpainia parekidera eta urteurrena ospatu asmoz loratzen jaialdia antolatu dute. Urriaren 22an egingo dena. Argi daukagu gure helburua oraindik ez dugula lortu eta horrek haserretzen gaitu. Nola ez? Ezin zaigu buruan kabitu emakume izate hutsagatik, espazio publikotik, ospakizunetatik, herriaren bihotzetako batetik botatzen jarraituko gintuztenik 21. mendean, baina errealitatea hori da. Hala ere, pasatako urteak eta gero Jaizkibel konpainiaren freskotasuna, alaitasuna eta aurrera jarraitzeko grinak ospatzeko modukoa direla azpimarratuz hori egitera doaz urriaren 22an. Herriko 22. konpainia garela, hemen gaudela eta bizirik gaudela ospatuko dugu. Horretarako egun osoko egitaraua prestatu dute eta Hondarribia guztiak eta inguruko lagunak gonbidatu nahi izan dituzte elkarrekin ospatzera. Goizeko 10:00 hasiko dute eguna Jaizkibel konpainiaren alarde parekidearen aldeko borrokaren eta bestelako egitate historikoen berri emango duen ibilbide historikoarekin. Eguerdeko 12:00 Gipuzkoa plazan elkartuko dira Jaizkibelen simbolo bihurtu diren zapi koloretsuekin festa hasteko. Ondoren herri bazkaria egingo dute jostaldi frontoian eta arratsaldeko 6:30 egingo dute eguneko ekitaldi nagusia bentan. Ekitaldi nagusia 6:30 izango da, izan garena eta garena ospatu eta gure helburuak aldarrikatzeko. Azkenik kontzertuak izango dituzte 7:30 hasita. De Ingles, Anari, Pinpilinpusis eta Merina Gris. Ibilbide historikoan eta bazkarian parte hartzeko plazak dagoeneko agortu dira. Dena den konpainiako hartarazi du ikasturtean zehar bestelako ibilbide historikoak ere antolatuko dituztela noizan behin. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, horretarako gaurkoan gurekin daukagu Ane Lekuona, Jaizkibel konpainiako kidea da bera, eguerdion. Bueno, Jaizkibel konpainiak 25 urte bete ditu aurten, larunbatean egingo duzue ospakizuna, Hondarribian bertan, mendela orden, azkar esaten da, gainera momentu gogorrek bizitzen dituzue, hasieran batez ere, nola baloratzen duzue instituzioek zuekin izandako jarrera, babestuak sentitu zarete? Bueno, nik uste dut nahiko erresa dela esatea, ez. Eta nik uste dut hori dela arazo nagusienetako bat, ez? Kanpainak egin du bere bidea, jarri du energia, jarri du indarra, jarri du, eta izan du ere bai babesa, ez? Baina, instituzioena ez. Eta azken finean, hori da, hau konpontzeko gakoetako bat. Esaterako Txomin Zagasazu, Hondarribiko alkateari gutun bat bidali zenioten, aurtengo alardearen ostean, hain zuzen ere berak zuzenduko lukeen elkarrizketa prozesu baten martxan jartzea eskatuz, ez dakit erantzunik jaso duzuen? Ba ez, Jaizkibel konpainiak beti eskatu du elkarrizketarako gune bat, eta honetan ere bai ezezkoa jaso du, edo hutsa jaso du, eskatu zitzaion jaien ondoren hilabete bateko epean erantzun bat jasoko genuen, eta ez, orduan, nola badugun orain larun batean alako jaialdia, bada ere bai forma bat indarrak hartzeko eta aurrera jarraitzeko, ez. Udalaren kolore politikoak zer ikusia du honekin? Politikatik aratago doan zerbait da? Bueno, nik esango nuke ia guztia dela politikoa bizitzen den eta hau ere bai, ez. Azken finean bada zerbait konponbide bat eman bertzaiona eta kasu honetan boterea daukatenak EAJkoak dira, ez. Hondarribin azkenean historikoki indarrean egon den partidua eta orduan arazoa azkenean eskutik da ere bai horrekin, nik uste dut.
Aurtengoan esaterako Emakunde, Arartekoa, Euskal Herria Bildu, Podemos eta Ezker Anitzaioko indar politikoak izan ziren, Hondarribian bertan, utxunerik antzen bazen duten? Berriro ere ez, osea, biztabekoa da. Azkenean Hondarribiko arazo hau ezin da ulertu, ez baldin badugu testuinguru soziopolitikoa ulertzen. Eta kasu honetan, historia hau EAJaren eskutik doa. Eta hori arbistakoa da gaur egun, eta esaten genduguna, ez? Konponbiderako gakoetako bat hau da. Baina hurbilketarik izan duzue azken urteetan? Azken fina ez pentsatu Jaizkibel konpainiak beti eskatu duela elkarrizketarako eskua, eta beti jaso duela, ez? Hutsa eta ate itxiak, orduan, behin eta berriro ez, basoka berriro berdinari tiro egitea. Baina diputazioaren aldetik esaterako badirudi azken urteotan egon dela, ez? Hurbilketan nahi bat. Bai, inkluso nik esango nuke hau dela gehiago, eta igual nire iritzi personala ez, baina alderdi bertan ere bai badituzela gozatxo batzuk konpontzekoak, eta hori Hondarribiren kasuan, nahiz eta izan oso herriko kontu bat erakusten duela edo bistako egiten duela, alderdiak maila igual handiago batean dituen arazo batzuk. Erakunde ezari garela, Izaskun nahi da emakundeko buru izan dena, horren ondotik Miren Elgarrestak hartu du haren lekukoa, salatu duzuen ez alarde parekidearen aurkakoa da bera, zenolako ondorioak ekarriko ditu honek? Ikusteke dago, baina berriro ere bada arazo bat edo biztaratzekoa, ez? Nola Jaizkibelek ez duen kargo honen babesi jaso eta etorkizunari begira, ez? Nahi baldin badegu instituzioek emakumeak babestea, da galdetzekoa eta biztarako egitea, nola da posible, ez? Emakumende bezalako instituzio batek ez Hondarribi eta Irungo kasuak babestea. Alarde parekidea, hori da zuen aldarrikapen nagusienetakoa, baina baita ere publikoa izan dadila, zein da egoera? Ez da, kanpotik beti esaten du, ez da zaila ulertzen, nahi dugu alarde bat, nahi dugu parekide izatea eta publikoa izatea, guztiontzat izatea, herrikoa denez, ez da herrikoentzat. Orduan, martxean da honetan ere bai, bistako egiten da nola privatizazioaren kontu honek, daramala alako paradoja hori, ez? Bistako egiten du azkenean zein darrekari diren hitz egiten edo. Nolakoa izan da aurtengoa? Aurreko urteekin alderatuta lasaiagoa izan da? Azkeneko urteetako joera ikusten dugu Jaizkibel konpainia gero eta babes gehiago daukala, eta ez bakarrikan inguruko, esango dugu herri edo testu inguruko pertsonengatikan, baizik eta baita ere herri bertakoetatikan. Eta pozgarria da, indarrak ematen digu ere aurrera jarraitzeko. Orduan esango dugu emaitza edo pozgarria dela, ez? 1000 soldadu eta baina gehiago gara. Baina herrian, zein da sentsazioa? Izan ere oraindik ere bada alarde parekidearen alde ez dagoen jendea, herriko lagunak, auzokideak, familiarrak ere izan daitezke ez, zein da alardea? Bada zerbait kuriosoa, nik uste dut Hondarribitarrok ulertzen dugun zerbait da, eta igual kanpokoei esplikatzea nahiko zailak asotu batzutan, baina ere imaginatzen dut beste leku askotan ere gertatzen diren bezalak, badira gauza batzuk batez ere ekainetik aurrera sentitzen direnak, ez, pilpilean egoten direnak, eta nik hori kontatzen dut nire ikuspuntutik, nire bizipenetatikan, ezin dut hitz egin, ez, duela 25 urte emakume eta gizon askok bizitu zutenaz, hori noski desberdina da, baina gaur egun inkluso ez, sumatzen da desberdintasun horiek eta uste baino indar gehiago daukate hori ere bai. Zure kasuan, noiz hasi zinen, desfilatzen Jaizkibelen? Ni oso urte gutxi daramatzat soldadu bezala. 2018an uste dut desfilatu nuela lehenengo aldiz. Eta, baina nire kasuan ere bai, inguruko laguna kuadrillak bertan desfilatzen zuen, familiatekan ere bai, esan dut ez dela halako aurrera paso bat edo, nik aldorratzatik inoiz ez dut arazorik izan, baina, nik uste dut jende askori ere gertatu zaion bezala, izan zela halako klik bat ulertzea, txikitatik erakutsi digutela emakumei, espaloian geratu eta bertatik ondo pasatzen. Eta esan edo bizi esperientzia hori azkenean ere bai bada zerbait ikasia. Eta inoiz ez dugula galdetu edo egin beharko genuela galdetu ez, eta jende askori animatzen diot pentsatzera nola izango zen jaia bizitzea barrutikan.
Eta nik uste dut hortikan jende askok egin duela klik eta esan du, probatuko dut, ez? Eta Jaizkibel konpainiak eman digu babesa hori probatzeko. Argi zeneukan orduan Jaizkibelekin bat egingo zenuela. Bai, ez jakina, hasteko ez daukagu beste aukerarik, ez? Emakume izan da alardean parte hartzeko espazioa Jaizkibel konpainiak ematen digu, emakume eta gizon askok historia hau bete dutelako, ez? Eta horregatik eskerrak eman behar dizkiegu. Astapenetara joan da, ez? Aipatu dugu 25. urte hurrena ospatzen ari zaretela, baina tentsio handiko momentuak izan dira, lehen urteetan batez ere, baina duela epe motzean ere gogoan ekartzekoak dira horietako batzuk, beldurra ere igaro duzuela, aipatu izan duzue, batez ere aipatu dudan bezala lehen desfile horietan, zein da balantzea? Bueno, nik uste balantzea, eta hau igual nik esaten dut, baina esango nuke orokorrean konpainiaren parte garen guztiek esango zutela merezi izan duela, ez? Egindako borroka guztiak eta pasatako jende asko pasa dituen beldur eta min eta egoera ez desiragarri horiek merezi izan dutela. Beste alde, esandakoa nolabait ere bai uste dut badaukagula oraindikan egiteke zerbait dela oroimen hori pixka bat berreskuratzea eta batez ere lehenengo urte horietan, baina esan bezala duela ezain beste ere bai pasadiren esperientzia guzti horiek ere bai nolabait bistako egin behar ditugula, ez? Hori bada zerbait oraindikan egiteko daukaguna. Esaterako aurtengoan plastikorik beltzik ez da ikusi? Bai, ez, nik uste dut gaur egun egoera desberdina dela adibidez, azkeneko 10 urteetan edo bizitu denarekin, batez ere alde zaharrean, ez? Hori ere bada nabarmentzekoa. Hondarribiko tentsio gune nabarmena alde zaharra da, baina oso desberdina da eguna espazio eta kale desberdinetan. Baina bai, aurten desberdina izan da, azkeneko urtetan ere bai izan da pozgarriagoa, sumatzen da jendearen babesa. Nik uste dut batez ere, bistako egin den azken urte hauetan da nolabait herriak jende asko sentitzen zuen zeozer bistako egin dela, ez? Eta ez dela ingrabea emakumeak herriko jaietan parte hartzea eta hor jende askorik klik egin dio, ez? Herri mugimendu batei esker. Pasatako guztia igarota, zauriak, lehen komentatu ditugun kontraesan horiek herrian bertan irekita daudela esango zenuke? Bueno, berriro ere nik ezin dut jende guztien ganitz egin, ze nik uste dut norberak ere esperientzia desberdina daukala, eta ez dela berdina da duela 20 urteko pertsona batena, edo Jaizkibel konpainian txikitatik desfilatu duenak, ez? Baina zauriak hor daude, eta zauriak zaindu egin behar dira, eta sendatu. Eta horretarako ere bai uste dut, probetxatu dezakegula ere bai pasaden denbora, jakina ez inoiz isilarazteko edo ezkutuko egiteko, baizik eta kontrakoa, ez? Zaintzeko eta ikusteko hori konpontu daitekela. Konponketaren bidea, elkarrizketatik etorri beharko da ala beharrez? Esan dago, Jaizkibel konpainia beti historikoki egon da elkarrizketaren alde. Aipatu nahi nuen adibidez, Oiane Bengoetxea badela hondarribitar historialari bat, horretxe bertan tesia plazaratu du Hondarribiko eta Irungo kasuen inguruan, eta hor oso bistako ikustuta, ez? Konpainiaren hainbat saiakera. Orduan, elkarrizketa beti dago hor, baina nik ere bai errekalkatuko nuke instituzioen egin bete behar hori. 25 urte hauetan gizartearen partetik, behintzat, marra gorri bat jarri dela esango zenuke? Bueno, nik uste dut ezin degula, ez? Hondarribiko kasua ulertu goza aislatu bezala, azkenean gizartea ordoa, feminismoak mugimendu bezala espazio hartu du, ez? Euskal Herri mailan, orduan ezin dugu bi gauzaiek, ez? Elkarren artean bereiztu edo ulertu isolatuta daudela. Bai, nik uste dut gainera jende askori gertatzen zaiona Hondarribin dela nola kontatu eta nola jendearen empatia lortu kontatzen nahi naiz nolabait alarde hori baztertzailearen ikuspuntua daukatenen kasutikan, ez? Nola hori justifikatu herritik kanpo. Nolabait marra gorri hori, eskerrak hor dagoela, baina nolabait hori zerbait egin behar da horrekin, ez? Ezin dugu horrela utzi. Hondarribian gertatzen denarekin bat edo loturaren bat izan daitekeen gertakari bat izan da duela gutxi Bizkaian, Basauriko jaietan emakume bat sokatira frogan ez diote utzi parte hartzen, gonaz jantzita ez joateagatik, zer iruditzen zaizu?
Bueno, nahiko bistakoa da ikustea, Jaizkibel eta Hondarribita Irungo kasuak duela 25 urte baina gehiago hasi ziren, ez? Eta emakume horiek ja eman zuten aurrera pasoa eta bistaratu zuten beraien gizarteari, emakumeak parte, jaietan eta espazio publikoan eta nahi zuten lekuan parte hartzeko eskubidea zeukatela. Kasu hau gertatza 2022an, erakusten digu oraindik asko daukagula egiteko, ez? Gizarte mailan emakumeak oraindik asko daukagula espazioak hartzeko, eta nik uste dela abisu bat, esateko, nahiz eta oraindik pentsatu gauza asko irabazi edo lortuak daudela, oraindik asko geratzen dela egiteko. Jaizkibel konpainiaren bilakaera ikusita ere aipatzeko, izan duen hazkundea, hasiera batean 20 kide ziren, eta gaur egun 1000 gizon eta emakume inguru zaretelako. Bai, hori ospatzeko zerbait da. Eta ikusteko hori bilakaera badagoela, belaunaldi aldaketa badagoela ere bai, hori garrantzitsua da. Ez jai hauetan lagun batekin komentatzen genuen, ze pozgarria den ere bai, jaretik joan eta ikusi, neska txikiak ensaiatzen ikustea, normaltasun eta naturaltasun guztiarekin. Eta hori bada zerbait ospatzekoa. Hori duela inbesturte zen gertatuko orduan. Bai, etorkizuna badator potente. Dena den oraindik ere egiteke dagoela aipatu duzue, izan ere aurtengoan ere bidezfile egon direlako, egungo egoerari zein etorkizun ikusten diozu? Bi alardena, desde luego, ez dago etorkizunean edo gure pronostikoan. Guk eskatzen dugu lehen esaten genuen bezala alarde bakarra, alarde parekidea eta publikoa. Orduan, inola ere ez dugu onartuko, azken finean bi alarde izatea, ez? Azkenean, herria guztiona da eta jaia ere bai. Aipatu dugu, larun batean ospakizun jaia, prestatu duzuela Hondarribian, loratzen lelopean, gainera, ez naiz beteriko leloa ere hartatu duzuena. Bai da zerbait ospatzeko, adia esan da. 25. urte horrena ospatzeko, esango dugu aitzaki bat, herriko espazio publiko ere bai hartzeko okazio bat, eta beste ere bai nabarmendu eskerrak emateko, ez, gure haziak izan ziren hoiei, eta urte hauetan ere bai babesa eman digutenak, elikatu dutenak, eta guzti hori ere bai bada zerbait, esan bezala, oroimena egiteko, eskerrak emateko, eta esan bezala nolabait ere bai belaunaldi aldaketa hori ere bai bistako egiteko. Zer nolako ekitaldiak prestatu dituzue? Helburu horiekin pixka bat datozenak, alde batetik lehenengo puntuan dakagu ibilbide historiko bat, Hondarribiko batez ere alde zaharrean prestatua, hori jakitearren plazak bukatuak daude, baina bai dauka intentzio hori, ez? Oroimen hori berreskuratzea eta bistako egitea, zen ikustu oraindik pedagogia asko daukagula egiteko, inkluso hondarribitarrok, ez? Dakigula oraindik ezin den gure historia benetan. Gero bigarren puntu bat, egongo dalako elkartze bat, ospaketa hasiko da, herri bazkari bat daukagu, eta arratsaldean alde batetik ekitaldi bat izango dugu, hau da bentan, dela itsaso aldean, eta ondoren eta bukatzeko kontzertuak. Eta nor dago gonbidatuta bertara? Daukagu oso kartel benetan ederra, badaukagu alde batetik The Ingles, dela Hondarribiko emakume musikari batzuen taldea, erabat divertigarriak, eta bestalde daukagu ere bai Anariren kontzertua izango dela bikaina, baita ere Pinpilipusiz, eta amaitzeko Merina Gris. Emakumeek hartuko dute holtza orduan. Bai, hori ere oso garrantzitsua, ez? Hemendik badakigu ere musika estenan badagoela asko egiteko, eta honek ere ematen digu animoak. Eta herritarrak bertaratzeko zein mezu zabalduko zenuke? Herria ere bai gurea dela eta guztiona dela, ez? Jaizkibel irekia dagoela bertan parte hartzen nahi duen guztientzat. Eta beraz, beldurrik gabe benetan espazio hartzeko momentua dela. Datorren urtera begira, eskaria zein izango litzateke? Inbeste eta inbeste urtetan emakume eta gizon asko lan egin dutena horretan, ez? Goazen lortzera, goazen elkarrezketa edo bide desberdin bidez, baina benetan herria eta jaiak berdintxoan eta disfrutatzeko aukera izatea. Leku ona, Jaizkibel konpainiako kidea, eskerrik asko, gaurkoan gurean izateagatik.